Arazuriko jauregia. Kaixo, ardizen, hor bidertzea, zer esaten dizu haizeak. Kaixo, ardizen, hor bidertzea, zer esaten dizu haizeak. Haizea delan, ta igaro egiten dela, ta igaro zelan lehen. Haizea delan, ta igaro egiten dela, ta igaroko delan gero. Arga ibaia eta Arga ibaiaren atzekaldean mankomunitateko depuradora. Hori baino askoz gehiago, beste gauzan. Hor ikusten dugun herria Iza da. Mintzo zait, oroitzapen eta bakar minitaz, ta behin ere izan ezin. Kaixo, Arantxa naiz, Ororbian gaude, Oltza Zendeako aurreskolan, guk langileak gara eta erakutsiko dizuegu eskola. Kaixo, ni Aizea naiz eta komentatuko dizuegu gure aurreskolaren informazio labur bat. Gu osotara 11 langile gara, 10 barkatu, 8 hezitzaile eta gero garbiketako beste garbiketa eta sukaldari papera egiten duen beste 2 emakume gara. Eskolan 34 haur daude, 34, eta adintarteka daude gelak banatuak. Orduan, gaztelera gela badago eta gero beste 2 gela ditugu euskarazkoak direnak. Gure aurreskolak duen berezitasuna udaletxeari eskertu behar diogu, ze berak jartzen digu ratioaz gainera lanaldi erdi bat gela bakoitzean lanerako. Horrek asko suposatzen du guretzat, bai aurrentzat, bai lantalde osoarentzat. Aurrekiko eskaini dezakegun tratua askoz gertuagokoa izatea eragiten du, eta hori azken batean da gure eskolako oinarria, aurrarekiko errespetua eta langile gehiago egoteak hori da eragiten duena. Hemen dugu Leire, ama bat da eta bere aurraren bila etorri da. Eta, esango digu zergatik erabaki zuen eskola honetara etorri edo ekarri bere aurra edo zer esperientzia. Nik semea ona ekartzea erabaki nuen beharra nuelako, familia logistikarengatik eta nire bizitzako momentuarengatik, momentu honetan beharra nuen semea ona ekartzea, ikasi behar nuelako eta bar. Eta semea 2 urtekin hasi zen eskola honetan, ona dator ere aurreskola hau dagokigulako guri, zonaldearengatik. Eta gero ere oso ongi entzun izan dugulako eskolari buruz hitz egiten, orduan, bai zonaldearengatik eta gustoko eskola izateagatik erabaki genuen semea ona ekartzea. Zer da gehien baloratzen duzuna eskoletan? Eskola honetan gehien baloratu dudana izan da alde batetik aur kopurua, euskalduna, metodologia aldetik ere gustoko dudan metodologia martxan jartzen duzuela. Eta, naiz eta hasieran etorri eta gauza polita asko entzun, gero errealitatea ere egia da. Ni ikasturtean zehar ikusi dut nola lan egiten duzuen eta hori asko gustatu zait. Eta gero nire kasuan behintzat ere, sentitu dudana izan da, egin duzuela
bai aurrarekiko eta gurekiko egokitzapen bat alakarta. Osea, entzuna sentitu naiz eta aurra ere entzuna sentitu dut. Orduan horren arabera, ez dakit, oso lan ona egin duzuela iruditzen zait. Gauzetaz oroitzapen eta bakar minetaz ta behin ere izan ez ziren gauzetaz. Ez zenuen inoiz aizea igarotzen handitu aizean aizeaz bakarrik mintzoa gezurra da entzun zeniona ta gezurra zugan dago. Kaixo egunon, Ana Armendariz naiz, Orkoien Oltzazendea eta Etxauri udaletako euskara teknikaria. Orain Oltzazendean gaude, normalean Orkoienen egoten naiz zerbitzu burua delako eta gainerako udalek kudeaketa emana diote Orkoiengo udalari. Oltzazendean euskararen egoerari dagokionez kontuan hartu behar dugu Oltzazendean 1800 biztanle inguru bizi direla, baina 9 herritan banatuta bizi direla. Ez dago euskaldun zensorik, baina esan daiteke 18% direla euskaldunak. Hau da, 320 lagun. Esan daiteke 50 urtetik gorakoak euskaldun zar gutxi batzuk direla, eta gainerakoak euskaltegietan euskaldundu direnak. Gero 50 urtetik berakoak ia gehienak D-ereduko ikasle edo ikasle ohiak dira, edo gutxi batzuk ere A-ereduan ikasi dutenak, eta gero euskalduntze prozesua euskaltegietan burutu edo bukatu dutenak. Hemen Oltzazendean ez dago ikastetxerik. Ikastetxeak momentu honetan Orkoienen daude. Eta Orkoienera joaten dira, Oltzazendeako aurrekin batera joaten dira Orkoiengoak eta Etxauribarko aur guztiak ere. Orduan, ikastetxe publikoak Orkoienen daude. San Miguel eskolan A eta G ereduak dira, eta Auzalar eskolan D ereduan. Azpimarratzekoa da Auzalar eskolatik aterako dela aurten lehenengo promozioa, orain dela 9 urte lortu zelako D eredua Orkoienen. Hori baino lehenago Zanduzela ikastetxera joaten ziren, Iruñera. Aipatu ditut lehen eta bigarren hezkuntzako hizkuntz ereduak, baina gero azpimarratzekoa da ere musika eskola dagoela, musika eskolako instrumentu guztiak eta klase guztiak euskaraz har daitezke, eta hala da, irakasle guztiak euskalduna direlako eta aukera bikoitza daukatelako ikasle guztiek, eta gero aurreskola dago ere, aurreskolan ere D eredua dago, D eta G eredua, eta hori matrikularen bilakaeraren arabera aldatzen da urtez urte. Azken urtetan eman den evoluzioa oso markatuta etorri da D ereduaren sorrerarekin. Hasiera batean Iruñan, eta orain dela 9 urte lehen esan dudan bezala Orkoiengo ikastetxean. Horrek asko markatu du, eta gero horrekin batera euskara klaseak. Euskara klaseak ematen dira euskara zerbitzuan, badira 2 talde, orain dela 8 urte,
eta badago orain aurten sortu berri den guraso talde bat. Datorren urtean espero dugu guraso beste talde bat, baina ez dakigu ez seguro. Eta gero aldaketa ere etorri da udalak eskaintzen dituen zerbitzuetan. Udalak eskaintzen dituen zerbitzu guztietan euskararen presentzia oso nabarmena delako. Hau da, izan daiteke, lehen aipatu dudan musika eskola, aurre eskola, ludoteka, kiroldegia, udalaren zerbitzu guztiak eta lanpostu guztietan dauden langileak ia gehienak euskalduna direla. Herritarren artean ematen den ezagutza eta erabilpenari, hori galderari erantzunez, lehen aipatu ditudan klaseak, euskara klaseak, guraso taldea eta beste bi taldeak, baita Iruñean ere ikasten edo euskaltegietan ikasten duten ikasleak, eta horietarako bekak ere badirela ere esan behar da, eta D ereduko ikasleena dira. Erabilera non ematen den? Erabilera ematen da gehiago jarduera antolatuetan, talde naturalak ematen direlako jardueretan. Orduan, talde antolatuak ematen dira eskolaz kanpoko jardueretan, musika eskolan, eta horrelakoetan, ze gero lehen esan dut, Oltza jendea 9 herritan banatuta dagoela, orduan kalean entzuten den hizkuntza erdara izaten da. Ez bada tartean guraso euskalduna daudela eta tartean sartzen direla, zeren haur taldeak txikiak dira, taldeak ere txikiak dira, Ororbea eta Arazurik kenduta. Herri horietan gehiago entzun daiteke euskara. Udaletxean egoera aipatu behar da, orain dela 4-5 urte onartu zela euskararen erabilera eta sustapena bultzatzen dituen ordenantza. Eta horrekin batera plantillaren eta lanpostuen hizkuntza eskakizunak. Hemen udal langileen artean hori egin baino lehenago eta hizkuntza eskakizunak definitu baino lehenago, egia da euskaldun asko zirela eta lanpostuari zegokion hizkuntza eskakizuna betetzen ari zirenak. Orduan, hemen esan daiteke Oltza jendean ia lanpostu gehienetan, bai harreran, kirol zerbitzuan, gizarte zerbitzuan, noski euskara zerbitzuan, eta gero aurreskolan, musika eskolan, kiroldegian, toki guztietan herritarrek bermatuta daukatela harrera eta lehenengo hitza euskaraz egitea. Une honetan lantzen ari garen proiektuak dira urte osoan zehar eta urte guztietan lantzen ditugunak. Izan daiteke kanpainak, aurrak matrikulatzeko kanpainak, helduen matrikulazio kanpainak, transmisiokoak, izan daitezke euskara klaseak, bekak, euskara ikasteko bekak, euskarazko udalekuetara joateko bekak, baita komerzio edo merkataritzan errotulazioak euskaraz jartzeko bekak, merkataritza kanpaina ere bai, eta momentu honetan eta aste hauetan prestatzen ari garena euskararen eguna da. Eta euskararen eguna zerbitzu osoko udalen artean antolatzen den eguna da, baina aurten hemen Ororbian, Oltza jendean ospatu behar dugu, maiatzaren 7an, osea hemendik oso gutxira, eta egun osoan goizez, arratsaldez eta gauez jarduera pilo bat antolatu ditugu, bai aurrendako, gaztendako eta helduendako. Etorkizunari begira aurreikusten ditugun erronkak izango lirateke orain arte egitenaren lanarekin jarraitu ahal izatea, eta kasu honetan eta Oltza jendearen kasuan izan daiteke garrantzitsua udalak jartzen dituen baliabideak
bai giza baliabideak eta baita baliabide ekonomikoak eta udalak dituen gogoak, euskara bultzatzeko gogoak. Eta gabezien artean nik ez nuke hitz hori erabiliko, erabiliko nuke oztopo hitza, zeren izan daiteke gauzak eta jarduerak antolatzeko arazoak izaten ditugula biztanlegoa oso sakabanatuta edo haurrak, gazteak eta orokorrean herritarrak banatuta daudela 9 herritan. Orduan, gauzak antolatzeko orduan zaildu egiten duela antolaketa, zen ez ditugu talde homogeneoak modu errezean lortzen. Gezurra entzun zeniona, ta gezurra zugan dago. Kaixo, Ana Sarobe naiz, Oltzazendea eta Orkoiengo musikaskolako zuzendaria naiz eta era berean Zarkatxurerako irakaslea. Herria oso ongi ikusten dut musika kontutan, gurasoak, bere aurrak apuntatzen dituztelako musikara eta printzipioz oso ongi, egia da, oso ongi dagoela musikaskola gaur egun alde horretatik. Musikaskola 2000 urtean sortu zen, eta printzipioz Oltzazendean egin zen musikaskola patronatoaren bidez, eta Orkoiengo herriari gonbidatu zion patronato horretan sartzea konbenio baten bidez. Musikaskolan 11 irakasle gaude, eta instrumentu aldetikan pianoa, trikitrixa, akordeoia, biolina, kantoa, bateria, txistua, saxofoia, zarkoko txula eta trompeta ematen dira. Une honetan, 211 ikasle daude musikaskolan, hortatik 130 Orkoiengo ikasleak dira, 72 dira Zendeako ikasleak eta gelditzen direnak dira herri ondokoak direnak. Guk lantzen ditugun musika mota ezberdinak dira, alde batetik klasikoa, hasten gara txikiekin musika klasikoarekin, baina egia da gaur egun gazteak gaurko musika eskatzen dutela gehiena. Pop, rock eta hori aparte taldeak horri buruz sortzen dira. Oltzazendea 9 herri direnez eta Orkoiengo biztanleak ere asko Iruñera joaten direnez ikastera, azkenean musikaskola erabiltzen da asko ere bai, haien artean erlazioa bat izateko. Orain dela 2 urte, banda bat sortu zen musikaskolan, gaur egun 20 ikasle jotzen dute banda horretan, eta hori aparte ere konboak ditugu, fanfarrea eta rock taldea, eta poliki-poliki hori ari gara indartzen. Motibatzen zaie musika ikasketak egitera, azken finean instrumento bat nahi dutelako jo. Ikaslei gehien bat motibatzen zaiona da instrumento bat jotzea, azken finean instrumentoarekin ere kontzertuetan parte hartzen dutelakoz. Solfeoekin, azkenean solfeoa da partitura bat irakurtzea edo ailegatzea irakurtzera, eta hori azkenean hori ere instrumento aldetikan egiten dugu. Orduan, jendeari gustatzen zaiona da instrumento bat ikastea gero kontzertuetan eta gure irteeretan ere parte hartzeko. Gure musikaskolaren ezaugarriak alde batetik ibiltaria gara, 2 egoitza ditugu eta bai Oltzazendean eta bai Orkoiengo egoitzan klaseak ematen ditugu, eta beste aldetik elebidunak gara klaseak euskaraz eta erderaz ematen direlakoz. Musika eskolak zailtasun batzuk izan ditugu azkeneko urte hauetan, udaletxen artean ez zirelako konpondu eta krisia zela eta instrumentoko plazak ez ziren irteera, ez zaukaten irteerik. Orduan hori mugatu zituzten eta 3 edo 4 urte egon gara plaza horiek egon dira atera gabe.
Orduan gara hori ere irakasleen aldetikan zer gertatu zaigu ezin dugula jardunaldi oso bat inoiz izan eta hori eraman du beste musika eskoletan ere guk lan egitera. Alde batetik gure erronka izango zen hurrengo matrikulazioan, ekainaren matrikulazioa bi udaletxeen artean konpontzea eta alde horretatik matrikulazio irekita izatea, ez murriztea. Eta gero pedagogikoki dauzkagun taldeak, musika taldeak indartzea, adibidez banda jende gehiagorekin kontatzea, eta dauzkagun beste taldeak rock taldea eta horiek ere indartzea. Erronka izango zen musika eskolako ikasketak bai ikastetxetan eta bai ikastoletan egotea, ikasgai bat bezala. Kontatu dudana gustatu baldin bazaizu, harremanetan jartzeko gurekin, idazten aldi guzu, eskoladamusikazendea@hotmail.com helbide honetara, eta animatzen zaituzteet hurrengo hilabetean, ekainaren 13an, bukaerako kontzertura emanaldi oso polita izanen da, zeren musika eskolako ikasle guztiak parte hartu behar dute banda handi batean. Kaixo, eguerdion Moises Garjon naiz eta Otzako Zendea alkatea naiz. Hurrengo ekainean beteko du urte bat udaletxean. Eta esan behar da Otza Zendea da ayuntamiento compuesto deiturako. Eta 9 herriak betetzen dute udala guztia. Herriak hauek dira Arazuri, Ororbia, Asianen, Izu, Lizasoain, Olza, Ibero, Artazkoz eta Izkoen. Alkate izatea erresponsabilitatea handia da, hori alde batetik. Eta beste aldetik baita poza handia hemen egoteagatik. Auzokideak aukera dute ni izatea hemen. Nahi duguna da hobetzea giroa herri guztietan eta egitea gauzak auzokideen alde eta haiek baita lortzen badugu sentimendu hori udala izatea. Saiatuko gara gardentasuna lortzea eta baita ere auzokide guztiak hartu parte udalaren giroarekin. Hori da helburu bat. Badago beste gauzak egiteko eta legislatura honetan saiatuko gara asunto soziales bultzatu nahi dugu, zeren daukagu zinegozi berri bat oso interesatu da bultzatzeko emakumearen egoera. Azpiegitura aldetik nahiko desente daukagu udale honetan, zeren Iruñako mankomunitatean sartuta gaude. Orduan, ura, fekaleak eta zaborrak lortu dugu kontrolatzea. Baina dago beste gauz bat, adibidez, telefonia eta interneten bidez, ez dugu lortu oraindik betetzea auzokideen asmoa. Gure aurrekontuak 2,5 milioi dira, eta beste aldetik nondik sartzen da dirua,
zergat kontribuzioa, zio, aktibidades ekonomikaz eta horretan dago datza. Diru aldetik ekonomia finkatzen da gehienak industrian. Baizik joan den urtean izan ziren nekazaria aldetik, baina gaur egun ja nekazariak oso gutxi dauden eta industrian handitzen ari da poligonoekin eta industriak handiak baita ere. Zerbitzu publikoen aldetik, adibidez, ni azalduko nuke alde batetik Polikiroldegi Ororbian, gero baita ere daukagu piztinak Arazurin, beste aldetik haurreskola Ororbian, musika eskolan tartean Orkoiengo udala eta guk, eta baita ere daukagu orain berria kulturgune bat. Hori kultura guztiak nahi dugu azaldu horretan. Zerbitzuen aldetik, ni errango nuke nahiko ongi dauden, igual transporte, pasaileron transporte bultzatuko nuke edo jarriko nuke sakonagoa. Eta beste aldetik, esan nuen bezala, igual telefoniaz eta hori faltatzen da betetzeko. Baina ni esango nuke lekua edo udala ona bizitzeko eta zerbitzu guztiak iaia atean dauka. Momentu honetan, erronka nagusia daukagu el mapa lokal deituriko. Ez dakik nola bukatuko dugu zonalde honetan zer komarka edo eskualde egongo gara, baina hori ez da bakarrik, zeren daukagu baita beste gauzak edo gaiak sakontzeko, adibidez el tren de alta velocidad. Hori pasatuko da hemendik, udaletik, eta lortzen badugu ez izatea. Eta baita ere la autopista de la velocidad. Beste gauza daukagun kezkatuta udaletxe honetan. Esango nuke talde oso interesgarri daukagu eta ni oso pozik nago berarekin. Daukagu zinegotziak lan egiteko eta bakoitza bere kanpo egiten dute oso ongi. Ni poz-pozez nago. Eta beste aldetik dauden udaleko langileak eta hori altxorra handi bat dira. Nik apuesta egingo nuke talde honekin. Komisioak guztiak irekia daukagu. Bai festarako, bai kulturalak momentuan, baina bai gustatuko litzateke auzokide gehiago eta erakunde gehiago parte hartu. Nafarro gobernuekin harremanak legealdi honetan hobetzen ari da. Bai kontaktuak eta bai hitzarmen baita ere. Eta diru aldetik, ni esango nuke gustatuko litzaidake izatea harremanak hobeak. Nik uste dut udale honetan, hain Iruñako alboan dagoenez, oso interesgarria bizitzeko da. Eta oso lasaia bizitzen da, eta zerbitzu guztiekin. Orduan, ni gonbidatu dut jende guztiak
gutxienez paseo bat hartzera, bilaldi bat hartzea eta ikustea nola dago errealitatea, zeren bizitzeko da leku aproposena. Nik eramango nuke, printzipioz eramango nuke Arazureko gaztelura, azaltzera zein izan ziren gure historia, eta baita ere daukagu adibidez Iberon, zonalde bat Iturriak, hortik dator izena, Urbero, eta etortzen da erromatar garaiatik leku berezi bat. Eta Pasaiaren, paisajearen alde, badago beste lekua oso interesgarri, nire ustez, ibaiak elkartzen direnean, Arakil eta Arga ibaiak, leku oso berezia baita ere. Eta gero, hemen dago errestaurante Baskaria on bat hartzeko bai. Hemen daukagu izena Zendea, eta nondik dator izen hori? Gutxienez teoria bat da erromatar garaian zenturia montatzeko behar zuen gizonak, eta zonalde batean bereiztu zuen erromatarrak, eta hortikan hartuta jendeak hori deitzen da Zendea bat. Teoria bat daukat, baina hori oso personala da. Gustatuko litzateke ez gogoratzea alkatea bezala. Zeren nik uste dut gogoratzen badut, edo gogoratzen bada gauzak txarrak gogoratzen dira. Gauzakena ahaztu da, eta hori da nik uste dut normala eta horrela. Lacturale. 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 Benetako esnea, elez idazten da. Lacturale. Orain Lacturale laktosa gabe ere.